Azarroaren hogeta marrean ostiral honetan iluntzeko saspiretan Nestor Basterretxe aretoan kristalesko esurrak dokumentala izango da ikusgai. Eta ostean itzaldia izango da. Laotra mirada Gobernuzkanpoko erakundeak Mongolian gauzatzen dituen proiektu solidarioen berri emango dute beina tormaetxea handertsak artegi eta koikili lertxundik. Mongoliako baik txalen betete lasterketa ospetsuaren testu inguruan. Gainera, txerrindularitzako materiala ere sosketatu egingo da itzaldi solasaldian eta dokumentalean parte hartzen duten entzako. Bertan, Nalaierrian zenbait umek pairatzen duten egunerokoa kontatuko da, kirola, elkartasuna, euskera eta natura lotzen dituen proiektu honen bidez.